2004 urtean Azkoitiko lagun talde batek, 18. mendean Azkoitiko herriak zuen itxuran oinarritutako jaiotza eraiki eta erakutsi zuen Etxebeltzeko erakustokian. Hona hemen, berritu ondoren, orduan egindako lan horiek biltzen zituen bideoa. Eta hore, setxeko txuak, nik jotzen ditut atiak. Nik jotzen ditut atiak eta ondo erantzun jendiak. Agur ta agur jende nobliak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki bezan, inorka ditu nahi badu. Adan ta Ebak egin zutian, paradisuan bekatu. Gure neke eta trabajuak, handikan ziran gertatu. Jauntzerukoak bere alarik, ordutik zuan pentsatu. Denborarekin beharko zala, beste baren bat kreatu. Eba edera Jose Perekin, Belenen degu topatu. Hango estalpe horre batian, eman zioten ustatu. Estalpe pobre horretan zeuden, Jesus Maria eta Jose. Gure munduaren ejemplorako, berak nahi zuten alaxe. Hauaiziaren epela, airian da bilorbera, etxe ontako jende leialak, Gabon jainkuak diela. Zapata txuri paperez, euri denian baterez, nagusi jauna esan bizaigu, hasiko geran eroez. Eskusuritan papera, maian urrez platera, lotxago gorrez, eldu gerabe, jauna berorren atera. Horrokor goian izarra, errekaldian lizarra, etxe ontako nagusi jaunak, urre gorrizko bizarra. Gorriz du bizarra eta zilar surizko espalda. Herri albiko zegina dauka, elizarako galtzara. Etxeko Andre Zabala, Tokioneko alaba, irian nator informaturik, limosnerua zarala. Olesta hore, setxeko txuak, nik jotzen ditut atiak, nik jotzen ditut
atiak eta ondo erantzun jendiak. Agurta agur jende nobliak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki bezan, inorka ditu nahi badu. Etxeko Andre Zabala, toki honeko alaba, irian nator informaturik, limosnerua zarana.